Altxatu, irurak. Bai, kantatu behar dezuten irurak. Eta emango dizuet lagun bakoitzari. Eta pentsatu ala, kantatu. Bueno, Ander, zuretzako lagunak hau dira. Eztia, abestia, guztia eta garestia. Josebarentzako lagunak, kanpaina, azaina, kaina eta tamaina. Eta Jokinentzako lagunak, zita, asita, korrika eta irrika. Lehenengo pentsatzen dunak, bota bertsoa. Gaur martxoan bertsoa, degunez asita, honea etortzeko nolako irrika, eta laister berriro degunezko horrika, etzazue ahaztu euskeraren zita. Saiakera eginez, bot egin deua bestia, eta utzi degula barruko guztia, ez digute emango, belaxe ez dia, txapela lortzea da oso garestia. Inok ez du ematen behar dun tamaina, hain luze izaten aida aurtengo kanpaina. López horrek egin nahi dula azaina, baina eman bertzaio hemendik kanpaina. Aitorrentzako oinak honakoak. Sagardoa, mordoa, badoa eta zoroa. Ikerrentzako, sekula, brujula, dugula eta pelikula. Eta oiarrentzako, kezka, festa, estra eta protesta. Aurtengoa bezelakoik herrian sekula, hauteskundeak bihurtu dira pelikula, politiko guztiek galdua brujula, merezi erantzuna eman behar dugula. Otsaia ere jada aurrera badoa, eta mara-mara dator bai sagardoa. Guztiok edan deguzi urbai mordoa, baina hori gabere banaiz nizoroa. Kortoa egin dute azaldu azkezka, ta herrian aurrean eginaz protesta.